Herritarren partaidetzarako eta ekintza komunitariorako politika toki mailan. Zertaz ari gara, eta zertarako? Gaur egungo gizarte konplexuan, politika zaintzeko politika bat egiteaz ari gara. Demokrazia eta gure herrietako kalitate demokratikoa zaintzeko, eta gero eta anitzagoak diren udalerrietan, gure herritarren arteko kohesioa indartu eta komunitatea eraikitzeko. Erronka horiek erantzuteko, herritarren partaidetza eta ekintza komunitarioa txanpon beraren bi alde balira bezala ikus ditzakegu. Biak bilatzen baitute kalitate demokratikoa hobetzea. Baina zer da herritarren partaidetza? Eta ekintza komunitarioa? Herritarren partaidetzaz ari garenean, herritarrek kolektibitateari eragiten dioten politika publikoetako erabakietan parte hartzeko duten eskubideaz ari gara. Eta erakundeek herritarrek berdintasunean parte har dezaten egin eta bermatu behar dutenaz. Eta ekintza komunitarioaz ari garenean, gizarte erronkei modu kolektiboan heltzen dien ekimen eta proiektu ez ari gara. Beti ere, auzoetako eta udalerrietako bizi baldintzak hobetzeko eta gizarte inklusiboagoa eta kohesionatuagoa eraikitzeko egiten badute. Herritarren inplikazio eta protagonismoa bilatuz eta erraztuz. Funtsean, herriko parte izateko eta bertan parte hartzeko aukera izateaz ari gara. Izan ere, helburu dugun udalerria, arlo individualean, pertsona autonomo, kontziente zein arduratsuz, eta arlo sozialean konprometituta daudenez osatua dago. Nian indartuak, guan konprometituak eta denona dena zainduko duten herritarrak. Kalitate demokratikoaren alde lan egin nahi duen udalaren rola, herritarren partaidetza eta ekintza komunitarioa erraztu, sustatu eta eraikitzea da. Eta nola erantzungo diogu horri? Hain zuzen, zerbitzu publikoaren bokazio argia izango duten 3 esparrutan ardazten diren politikak garatuz. Lehenik eta behin, herritarrentzako informazio eta arreta sistema hurbil eta eraginkorra eraikitzea. Udalerrietan, herritarrek zerbitzu publikoaren erabiltzaile gisa dituzten eskubideak asetzeko. Arreta, informazioa eta orientazioa eskainiz, baita dituzten kexa eta ekarpenak bideratzeko ere. Bigarrenik, ekintza komunitarioa bultzatzea, rol bikoitzean, erraztuz eta eraikiz. Ekintza komunitarioa errazteko, estrategia ezberdinak jarriko ditugu abian. Bizitza komunitariotik aldenduta dauden pertsona eta kolektiboengana hurbildu eta haien herritarri izateko eta herrigintzan parte hartzeko duten gaitasuna handitzeko. Elkarteen proiektuak, haien autonomia eta herritar antolatuen gaitasunak indartzeko egingo dugu lan. Elkartegintzaren lana aitortuz eta informazioa eta baliabideak eskainiz. Herriko auzo, plaza, ekipamendu eta azpiegituren diseinuan arreta jarriko dugu. Herritarren harremanetarako topaleku izan daitezen. Proiektu, ekipamendu, zerbitzu, testuinguru edota programa ezberdinak sortu eta egokituko ditugu. Pertsonen indarguneetan oinarritu eta herritarren arteko loturak indartzeko. Eta hirugarrenik, herritarren partaidetzarako sistema bat egituratzea. Erabakiak herritarrak entzunaz hartu ditzagun eta entzun dezagun erabakiak hartzerakoan. Proaktiboki herritar guztien partaidetzarako aukerak sustatuz. Eta herritarren partaidetzarako sistemak ondorengoak hartuko ditu kontuan, ahalik eta unibertsal eta inklusiboena izan dadin. Herritarrak, antolatuak eta antolatu gabeak, herriko erabakietan inplikatzeko egiten den guztia. Kalitate demokratikoa hobetzea ahalbidetzen duten bitarteko guztiak. Parte hartzeko kanal eta bitartekoen arkitektura argi, garden eta eraginkorra behar dugu. Herri ekimenetik sustatutako eta ekintza instituzionaletik bide emango diotenak. Udaleko espazio eta organo parte hartzaileak barnebiltzen dituena, izan sektorialak eta auzoi lotutakoak. Herri kontsultak, lankidetza publiko komunitariorako egitasmoak eta auzolanak, edo herritarrei zuzendutako kanal puntualak. Horrek guztiak udalaren jardunean oinarriak jarri eta galdera batzuk egitea dakar. Oinarriei dagokienez, herritarrek izateko eta egiteko dituzten aukera zen gaitasunak handitzeko egin behar dugu lan. Ahots eta gorputz ezberdinen aniztasuna aitortu eta horien inklusiorako lan eginez. Erakundeetako kultura etikoa landu eta sakondu behar dugu. Lidergo erraztatzaile eta partekatuak behar ditugu. Eta egin eta harremantzeko moduak eraldatu. Beraz,
Udalak hainbat galdera egin behar ditu. Horretarako, zer motatako udala behar dugu? Nola egin entzun eta ikasten duen erakunde bat? Nola hobetu eztabaida publikoaren kalitatea? Nola antolatuko gara barruan, kanporantza ahalik eta erlazionalenak izateko? Nola egingo dugu lan besteekin, gure herri eta auzoetan? Gaur egungo gizartean, horrek guztiak korrontearen kontra lan egitea suposatzen du. Nik bakarrik ezin dudala onartuz, eta intentzio argiarekin. Ausardiaz eta arriskuak hartuz, herritarrentzat eta herritarrekin.